Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala, ospatuan izateko. Erruki, jauna. Kristo erruki. Erruki, jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Jainko ahal guztidun beti erekoa. Isurrezazu errukitzu gure bihotzera, zure espiritua, eta emaiguzu gainezka maitasun bizia. Bizente martiri santuaren antzera, gorputzeko oinaze guztiak garaitzeko gai izan gaitezen, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Ebertarrei egindako epistolatik, senide, Melkisedek, Salengo errege eta jainko gorenaren apaizak, Abrahami bidera etorrita bereinkapena eman zion. Hau beste erregeak garaituta itzuli zenean. Hari eman zizkion Abrahamek harrapakin guztien amarrenak. Melkisedek izenak zuzentasun errege esan nahi du, eta Salengo errege ere esaten zaio, hau da pake errege. Aita gabe agertzen da, ama gabe, jatorri gabe, ez da aipatzen haren egunen hasieratik, ez haren bizitzaren bukaerarik. Jainkoaren semearen antzeko egina da, eta haren apaizgoa betirakoa. Eta gauza hau argiago egiten da Melkisedeken arabera. Beste apaiz bat ateratzen denean, ez ordea giza jaiotzaren legez apaiz egina, baizik gal ez daitekeen biziaren indarrez. Liburu santuak aitormen hau egiten du, apaizerazu beti erean, Melkisedeken sailean, jaunak esana. Erantzun salmoa, Melkisedeken sailean apaiz zerazu. Melkisedeken sailean. Ona jaunak esanak nire jaunari, eserizak izkit eskuinean, zure etxaiak oinaulki jartzen dizkizudan bitartean. Melkisedeken sailean apaiz zerazu. Siondik zabalduko du jaunak zure aginte makilaren indarra, izan zaitez nagusi zure etxaien artean. Melkisedeken sailean, jauna zuekin, Jesu Kristoren ebangelioa, San Markosen liburutik. Aldi hartan sartu zen berriro Jesus sinagogan, eta han besoa ihartua zeukan gizon bat zegoen. Begira zegozkion larun batez sendatuko ote zuen, bera salatzeko. Jesusek gizon beso iharrari esan zion, jaiki zaitez eta zatoz denon erdira. Etan zeudenei galdera hau egin zien. Larun batez zer da zilegi, on egitea ala gaitz egitea, bizia salbatzea ala hiltzen uztea, baina haiek isilik zeuden. Orduan ingurukoei haserre batean begiratuz, haien bihotzen gogorrez mindurik, onera esan zion gizonari, luza ezazu beso hori, luzatu zuen eta bere onera etorri zitzaion besoa. Orduan Felixearrek handik aurrera, Herodiarrekin batzar egin zuten ura nola galduko, jaunak esana. Badarmazkigu, 3 martiri segidan, astelehenean San Sebastian, aste artean atzokoan Santa Ines, eta gaukoan San Bizente martiria, 3 erromatarren garaikoak. Eta San Bizenteren ezaugarrietako bat da diakonoa izan duzela.
pentsatu behar dugu, kristautasunaren hasieran, diakonoek eukitzen zituztela, halako, esan genezake, eginkizun berezi batzuk. Batez ere, besteen zerbitzura, hau da diakono hitzak, griegoz hoixe esan nahi du, zerbitzari, eta ondasun materialak nola bat ere haiek kudeatu edo administratu egiten zituzten. Piskat apostoluen eginetan irakurtzen dugu nola hasieran apostoluek nahiko lana zutelako Jainkoaren hitza zabaltzen, esaten dute behar ditugu batzuk, hortara dedikatuko direnak. Eta horretako bat dugu Esteban, esate baterako San Esteban, lehenengo martiria, bera baita ere diakonoa zen. Eta badude beste batzuk horregatik, beti erretablo batean, hauetako bat, martiriren bat diakonoa aldi bada, badakigu San Esteban edo San Vicente edo olako bat izango dela. Beti Valentziarekin lotua inguru hartakoa ote zen, eta hoxe da gaurkoan ospatzen ari geran martiria. Atzokoan, eteran egungo kasuan bezala, erromatarren garaiko persekuzio haietan isuri zuen bere odola. Oso persekuzio gogorrak izan du ziren, etzan erabat persekuzioa izan du lehenengo 3 mendeetan, baina bai egon zirela halako oso momentu gogorrak. Zenbait momentutan, zenbait enperadorek erabakia hartu behar zuten kristauak erabat suntsitzekoa. Gaur ebangelioan entzun dugun bezala, farisearrek eta herodiarrek erabaki zutela Jesus galtzea, halako momentu batzutan egon ziren oso persekuzio gogorrak. Jesusek horretarako bere ikasleak prestatu nahi izan zituen. Eta gu ere bai, bazpa ere, tokatzen bazaigu, tokatuko balitzaigu, olako egoeraren bat. Horregatik, Jesusek bere ikasleei esan zien, nik pertsegitu naute, zuek ere pertsegituko zaituzte. Esan zien, ez baita ikaslea maisua baino gehiago. Eta baita ere esan zien, berak emango zizkiela halako 100 etxeetan, adiskideetan eta baita ere persekuzioetan. Horregatik Jesusek behin baino gehiagotan persekuzioak aipatzen ditu. Gerta daitezkela. Baina, historian egon du geran kristau guztiak ez gera pertsegituta izan, baina batzuk bai hala izan du dira. Eta lehenengo mendehaiek bereziki komplikatuak izan du ziren, haien egoera oso ahula zen, bai politikoki, bai ekonomikoki, bai sozialki, ez zuten indarrik. Minoria ziren, gehienak, behintzat klase bajuetakoak, eta oso egoera zaila zen, askotan kanpotarrak izaten ziren, lehenengo kristauen egoera, ikusten dugu oso eliz ahula zela ikuspegi humanotik ikusita. Baino, elizaren eta fedearen eta kristautasunaren indarra ez dugu gauza humanoetan bilatu behar. Jainkoaren graziaren gan baizik. Horregatik hor ikusten dugu Espiritu Santoren eraginak ze nolako ondorio eta ze nolako indarra eduki zuen lehenengo mende haietako zearen ondoren. Esan genezake, persekuzio guzti hauek eta martiri guzti hauek gero izugarrizko fruituak eman zituzten eta konbertsio asko egondu ziren. Horregatik beti kristauk konfiantza handia eduki behar dugu Jainkoarengan, Espiritu Santoren indarrarengan, eta naiz eta modu humanoan, gure begi humanoekin, egoera ez oso ona edo egoera zea ikusi, guk beti konfiantza sakon eduki behar dugu. Azken finean, fedea, eliza, kristautasuna aurrera dijoaz, Jainkoaren indarrak aurrera daramalako. Eta ez gizakiok ditugun bertutengatik edo zeagatik. Bakoitzak Jainkoak eman dizkion talentuak erabili behar ditu, batez ere beste zerbitzurako, baina pentsatu gabe horregatik gauza dana soluzionatuko direla edo holakorik ez dugu pentsatu behar. Eta Bizentek bere bizia zerbitzuan eman zuen, diakonoa izan duzelako.
Eta horre garrantzia handia dauka. Jesusek bere buruaz mintzatzen zaigularik esaten digu gizonaren semea ez da etorri besteen zerbitzuak hartzera. Besteak zerbitzatzera baizik. Eta kristauei erakutsi nahi digu Jesusek zerbitzuak besteen alde egiteak, gizartearen alde egiteak, ze balio handia dauken Jaungoikoaren begietan. Eta gure erlijioarekin oso modu estuan lotua dago hori. Naiz eta horren ondorioz ezer ez lortu, baina zerbitzuak, laguntzeak, gizartearen alde egiteak, oso bereziki premian daudenen alde, oso gauza importantea da. Eta hoxe izaten zen lehenengo diakono hien eginkizuna. Lehen aipatu dut Esteban, baita ere Lorenzo, beste bat ezaguna. Eta gaurkoan ospatzen ari geran San Bizente. Bere persekuzio horietako batean harrapatu zuten eta nolabait ere egotzi zioten Jainkoaren hitza erakusten zuela eta hori debekatuta zegoela. Eta horregatik martiri hil zuten. Gaur eskatzen diogu berarengandik ikas dezagula. Alde batetik zerbitzu hortan. Zerbitzua, laguntzea, besteen alde egiteak zenbat balio du beti estimatu dezagun, eta baita ere fedeari eusteak, fedean mantentzeak. Hoxe altxorra handi bat Jaungoikoari eskatzen diogu. Eta egin ditzagun gaurkoan gure eskariak. Eskatuko dugu gaurko egun honetan Kristago batasunaren alde. Aste osoan eskatzen ari gera, bai gaur egun zoritxarrez, Kristau geran talde ezberdinak, izan daitezke protestanteak, ortodoxoak, anglikanoak, koptoak, katolikoak, ez gaude denok bat eginik, zenbait gauzek eta importanteenek bat egiten gaituzte, baino separatuta gaude. Horregatik eskatzen diogu gure jaunari bat izatea nahi duen gure jaunari eman dezaigula grazia, argia hori lortzeko eskar dezaiogun jaunari. Gure hildakoak ere gogoan hartzen dugu, gaurko meza santuan bereziki Andres Zestauzena jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezan eskar dezaiogun jaunari. Entzun aita ona bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna, pozez beterik eskaintzen dizugu gorespen opari hau. Honen bitartez, San Bizente martiriaren garaipena ospatzen dugu, eta uste osoz itxaroten haren babes zorionekoa izango degula Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak Jaungoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri normal eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, Jaungoiko ahal guztidun beti ereko horri. Kristoli jarraituz, Bizente martiri santuak zure izena aitortzeko isuri zuen odolak, argi erakusten ditu zure miragarriak. Gure ahultasunean zure ahalmena agertzen bai duzu, eta indartsu egiten indarri gabea. Zure testigu izan dadin Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, zeruko indar guztiekin, lurrean beti eta beti goresten zaitugu, zuri Jainko guztiz handi horri etengabe kantatuz. Yeah.
zera bai jauna eta santotasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu, ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldalean zure serbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta elizgizon guztiekin batean. Era berean izango goan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak. Bai, berezikin, Andres Testau, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindutan erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure zeruetan zera, santu izan begi zure izena, etor begi zure erreinoa, egin zure bera zeruan bezala lurrean ere, bermaizuzu gaur egurotako horia, markatu bere zorrak, gure zure zorrei markatzen diegu ezkero, eta zure atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaren bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zurekin, emaiozue pakea ekarri. Jangoikoaren bildotsa, Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena zoriotsuak jaunaren maira deituak.
egin dezagun otoinuz. Jainko ahal guztiduna. Hartu dugun zerutar janari honek eman dezaigula indar espiritua. Espiritu horrek egin baitzuen San Bizente zure zerbitzuan zintzo eta martiritzan garaile adoretsu. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bedinka zaitzatela jainko guziadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. ¿Qué pasaba?